Bueno, atzo hasi gendun Gipuzkoen konterra, eta ikusi dezak ez zutenez, nahiko tranquil dagoz, orain, baskal ordua da, eta ez eta atzo lehiak eta asko hasi, orain gaurko zian aritu dira jolasten edo aritzen entrakatu bat dituzten lanetan, eta gaur arratsaldez jarraituko dituzte bai jokutan, finalak eta finalazka aurrenak egiten, eta bestalde hasiko dira entregatzen bide betxotako, programazio lanak eta guzti hori. Nik uste dut tolosan guztiz errotuta daula, jendea badakien ez ospatuko da gutxo gara bera, eta zai dago urtero tiketa hartzeko, dakitzuten ez, agorten ere, 40 segundotan sarrera guztik agortuta zeren. Nik uste dut azkenean pena ematen dola hainbeste jende kanpon gehatzea, ez? Baina asko ezagutzen dira, aurten adibidez 35 berria da, baina gainontzeko jende guztia errepikatzailea da. Eta batzuk badira lehenengo izutik etorri dianak. Pena da, ze batzuk esan bezala kanpon gehatu dira, baina nik uste azkenean lortu dutenak honea etortzea, naiz eta beraien artean danak ez ezagutu, harreman horiek egiten dira, ezagutzen dira egun hauetan. Oain hemen ikena ikana moduntan da, ez da hon, gure orden horretan normalibili, baina noiz behinka, intzidentzi bat edo imagare hola, interneta gaizki hola, gure gana etortze konsultatzeko da aberjuta dakeun, igual kable bat gaizki krinpauta dago da berri zein behar deu, o konexio gaizki baldin badago konfiguratu da holako gauzek, da honea etorri horretik, aste hartetik atxadetan etorri honea kableatu guzti egiteko, orden hori guztien kableatu egiteko. Honea etortzeie, adibidez, deskargatzeko da ikusteko zai edien seriek daula ikusteko, biztaratzeko. Jokutan, konexio hona da, jokutan ibiltzeko asko aprobetxatzea, da torneo da denak da ere hortiken joku gunetik daula, torneo gitei joku famosona daula, da holako gauzetako, da deskargatzeko, ze servidore bat bezala da, hortik gauze deskargatzea ezkutuna, da etxen da internet normalen daula lortu, erresago lortzea, hortik lortzea baino erresagoa servidore hontan lortzea, ze ikia hemen jende guztik bere gauzeko formatzen ditu, da adibidez, zuaizea seria bilatzen ez duzula aurkitzen, da hemen igual aurkitzak ez dut, da deskargatzen baino asko erresagoa.